Kaixo irati. Kaixo ane. Ester moduz? Ezan jondo. Ezan jondo. Ben gaude, ezan jondo podcastaren beste atal batekin. Eta aste honetan, saiatuko gara, beste gai bat lantzen. Ez dakit, askotan esaten da hobe dela bakarrik egon, konpainian txarto egotea baino, edo konpainia txarrean egotea baino, ados horrekin. Gia asko entzuten dugula esaldi hau, baina ez dakit guztiz ados nagonez. Nik uste bakardadeak indakagun erlazioan arabera, ez? Esan nahi dut. Bakardadeakin gustora baldin manago eta gozatu da ezaket, ba bai, hobe, bakarrik egotea konpainia txarrean baino ez, baina askotan gertatzen da, bakardadeakin ez gaudela eroso, ez dela espazio eroso bat ez, eta orduan konpainia txarrak seguraski hobe nabarituko ditut. Bueno, asmatuko zuten honezkero, entzule eta ikuslek, sartuko garela bakardadean, eta hitz egingo dugula bakardade diferentez, eta bueno, bakardadearekiko harremana hobetzeaz, edo bintzat hori ulertzeaz. Sarrera moduan, gutxi gora bera, ondo? Baiz? Bai. Hasiko gara. Bai. Ez hain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu Bizkarrekin. Irati, gaian sartzeko galderarik errazena, baina agian ez da erantzuteko hain erraza izango. Zer da bakarrik egotea? Ba ez eza, hain erraza erantzuteko ez. Bueno, ez berrin duin berdugu, alde batetikan zer den bakarrik egotea eta bakarrik sentitzea, ez? Ez dira gauza berdinak. Ni egon aiteke objektiboki bakarrik, ez? Ez dago inor nere inguruan, baino baitare sentitu naiteke bakarrik, ez? Eta hau ezberdintzia, ba bueno, garrantzitsua iruditzen zait. Eta gero bakarrik egotea da bizi esperientzian parte bat. Asuntua jaio aurretik ere, jardunaldian konpainia dugula, ez? Aurrun dagoen helduan konpainia dugu, eta ez hori bakarrik, dependentzi bat baita. Heldu horrekiko dependentzi bat daukagu, ez? Orduan, zentzu hortan, klaro, pertsona guztiak gea, konpainia bilatzen dugu modu instintibo eta automatiko batean, ez? Naturalki ateratzen zaigu hau oso sozialak gehalako, ez? Orduan, zentzu hortan, bakarrik egotea, ba, temazo bat iruditzen zait. Gutxi gora bera, besten beharra daukagula, bizitzeko, eta beste pertsonekin harremantzekoa, baina behar dugula bakarrik egotea ere, ala ere ez dakit gaur egungo gizartean edo, baote dakigun bakarrik egoten, ez? Ez dakit, atera zaitezke paseoan, eta norbait paseoan entzuten ari baldin bada, ba ondo, baina atera zaitezke paseoan eta derrigorrez podcast bat entzun, edo ez dakit, sukaldean ari zaren bitartean telebista jarrita izatea hor albo batean bada ere osoikoa da, badakigu bakarrik egoten? Ba, nik uste dut bakarrik egotea dela ikasi behar den zerbait. Lehen esan bezala, jaio aurretik ere konpainia bat dugu, ez? Eta orduan bakarrik egotea ikasketa bat da bizitzan zehar ematen dena. Nire adibidez, hau gertatu zitzaidan, gurasoen etxetik atera nintzenean, eta bakarrik bizitzea jo nintzenean. Batean, bakarrik aurkitu nintzen, nire buruakin, eta esan, ostras, eta guain zer, ez? Goera horrek behartu zidan nolabait, ba, nire bakardadeakin ikasten egotea, ez? Ze, klaro, momentu hortan, nola aurkitzen gea gure buruakin, ez? Gure barnea hotxa nolakoa da, ze, iruditzen zait oroar, barnea hotxa hau isilpean mantentzen dugula, bazuk esan bestela, baliabide ezberdinak erabiliz, ez? Ba, manoa kaletik eta musika jartzen dut, edo etxean nago, eta TikTokeko bideoak ditut banda sonora moduan, ez? Zaila delako bakarrik egotea. Ez gaude sekula bakarrik, zan nahi dut bakarrik gaudenean ere geure buruarekin gaudelako, baina gertatu liteke, ez dakit, jende artean egon, adibidez lagunekin egon, eta bakarrik sentitzea, ez? Bai, eta hau asko gertatzen da, eta nik uste dut baitare mingarriena dela, ez? Bakardade mota ezberdin asko daude, baina mingarriena
Hau da, konpainia dugunean eta hala ere gu bakarrik sentitzen geanean, ez? Ba, adibidez, bikotearekin bizi eta bakarrik sentitzen naiz, edo lagunekin gelditu naiz eta lekuz kanpo nago, edo bakarrik sentitzen naiz, ez? Hauek adibidez dira psikoterapian asko ematen dien egoerak, ez? Bai, urrengo adibidea da lagun artean entzundako adibide bat, eta uste dut bete-betean datorkigula, ez? Joan gara sagardotegira, eta bakarrik sentitzen naiz lagun guztiekin batera egon arren, dena dago arraro nire inguruan, sentitzen dut ezin dudala inguruko inorekin konektatu, eta alakotan beti pentsatzen dugu, ez? Hau seguru nire arazoa dela, eta bakarrik sentitzen naizen horretan, ba, nik daukadala horren ezakit ardura, edo niri dagokidan zerbait dela, eta gainera beste inori etzaiola gauza bera gertatzen. Alako sentsazioak nondi da dozte? Esan dugu sagardotegia, baina hori da, bueno, nik gertu daukadan adibidea edo, denei gertatu zaigua hau noiz bait, eta gertatu daiteke mila lekutan eta mila goreatan. Bai, alaxe da ez, nik uste dut gaur egun bakarrik gaudela adieraztea, ba, zaila egiten zaigula. Neri askotan gaur egun ere zaila egiten zaitez. Eta inkluso batzutan hori baino lehenago dagoen pausua, ez? Identifikatzea, zer gertatzen ari zaiten? Identifikatzea bakarrik sentitzen ari naizela, ez? Ohikoa da, ez da ez, zer gertatzen, normalizatu dezagun mesedez, bakarrik sentitu gaitezkela momenturen batean, eta ez dagoela ezer txarra guregan, ba hori sentitzeagatik, ez? Baina, klaro, zure adibidean zemingarri, ez? Lagunekin egon, jai giroan, eta alare bakarrik sentitu, ez? Eta, klaro, momentu hortan, zer egin da kontua, ez? Azaleratu dezaket nire lagunei bakarrik sentitzen naizela, nire lagunak momentu hortan sostengu izango dira niretzat, hau azaleratzen baldin badut, ze askotan hau ez da horrela gertatzen, ez? Nik azaldu dezaket bakarrik sentitzen naizela eta lagunek behar bada esaten diate, Jesus, neska, lasai egon, hemen gaudeta denak, ez? Edo behar bada lagunak aldiak ezkatu, ez? Jo, ba, irati, lasai egon, hemen gaude, zer behar dezu, zer egin dezakegu. Hortan, klaro, aurrean dugunan arabera baita ere, gure bakardadea handiagotu edo goxatu daiteke zentzu hortan, ez? Eta joaten baldin bagara sentsazio horren jatorrira edo, asmatuko zenuke esplikatzen zergatik sentitzen garen horrela, edo horrela sentitzen garenean ez dakit nondik datorren sentsazio hori? Bakarra da sentsazioa, beste sentsazio guztiak eta beste emozioak bezala, da bizitu behar dugun zerbait. Nahi dut, tristura ez da zerbait hola hartu dezakeguna, eta bota, ez? Ba, bakardadearekin antzeko zerbait. Bakardade hau sentitu egin behar da, gorpuztu, ez? Nolakoa den. Eta gorpuztu esaten du denean, da, ba, edibidez, zuk, nun sentituko zenuke, o non sentitzen duzu zure gorputzian, bakardadea, non esango zenuke? Ze partetan edo, ze lekutan? Bai, ze lekutan. Ba, nik esango nuke, epen, ez? Ba, saietxen artean igual, bueno, zilborretik pixkat gorago, ez, hola, zulotxoa duzela edo korapilotxoa duzela egiten dela esango nuke. Adibidez? Hola, azkar pentsatuta. Bai, bai, azkar. nire kasuan adibidez, segituan eraman dut eskoa, ezakit, nire bihotzea, ez, nik bakardadia, ba, hor sentitzen dutelako, ez, orduan, behin adibidez, gorpuztuta, leku bat jarrita, ereki dezakegu elkarrizketa bat, sentsazio horrekin edo emozio horrekin, ez? Tipo, zertzabiltza hemen, ez? Edo nolatan sentitzen ari naiz egoera honetan, ez? Sagardotegian nago, ostras, nolatan sentitzen naiz ni, hain bakarrik, ez? Hainbeste jende edukita nire inguruan, ez? Eta oso interesgarri da, egitea, batzutan arraro da, ez? Hor, ez dago inor, eta zu hitz egiten zure buruakin, kaixo, zeiza hemen, ez? Baina, hau da baitaren modu bat, bakardadeari leku emateko eta ez ies egiteko, ez? Hau da, trampa bat, nahi dugu ies egin, baina bakardadea, orduan handiagotu egiten da, ez? Eta paradogikoki baitare,
azaleratzen dugunean edo leku bat ematen diogunean, emozio guziei volumena jetxi bezala egiten diegu, ez? Bale, ikusten zaitut, hemen zaude, sentitzen dut emozio hau, sentsazio hau, eta volumena jaisten da, ez? Lasaitu egiten ga. Ze hala ere, ies egite horretan, ez? Askotan gertatzen zaigu, ez dugula bakarrik sentitu nahi, eta denok aurkituko ginen segurunik egoeraren batean, ba ez dakit. Ez daukate gogorik sagardotegira joateko, baina bakarrik ez egotarren joan egingo naiz. Edo, ba ez daukate bereziki gogorik, prentzait, gimnazioak ez dakitzen lagunekin joateko larun bat honetan ez dakit nora, baina ez pano eurekin, ba bakarrik geldituko naiz. Eta iruditzen zait askotan, ez? Egiten ditugula gauzak bakardade sentsazio horri ies egiteko. Bai, claro, bakardadea da sentsazio eta emozio bat oso deser oso dena sentitzen, ez? Eta oso zaila dena sostengatzen, ez gaude gustora bakarrik gaudenean, ez? Behintzat ez baldin bada hola aukeratuta, ze bakardade mota bat bada guk aukeratzen duguna, ez? Ba gaur ni joan mendira bakarrik eta hor oso gustora nago, baino ez zenean zerbait guk erabakitzen duguna oso zaila da sostengatzen eta onartzen, ez? Eta nik uste dut zentzu hortan ohituta gaudela utxune hau betetzeko, ba bikote harremanak bilatzea edo zein planetara apuntatzea edo joatea, ez? Nolatan geletuko naiz ni bakarrik larun bat batean. Lasai. Ez dakit, unibertsitateko lagunei idatziko diet eta plan bat egingo dut, naiz eta gaur egun behar bada ez diren nire rollokoak, ez? Eta, claro, hau zaindu behar dugun zerbait da. Ze bestela, gure burua jartzen dugu leku batzuetan, ez dena errealki eroso, pentsatuz, bakardadea alde batea utziko dugula. Eta, ez dakit, erabat horri lotuta dagoen, baina iruditzen zait batzuetan, etor litezkela bestelako jokabide kaltegarriak, edo ez dakit nola deitu esan nahi dut. Agian bakardadeari ies egiteko edo hortik gure burua hortik kanpo ikusteko, ba ez dakit etor daitezkela adikzioetarako joerak edo ez dakit agian izan daiteke bakardadeari ies egiteko hasi naiteke bideojokoekin buru belarri eta gero hori bihurtu daiteke arazo bat, ez? Alia, beste zerbait agian ez dena, ez daukat lagun hauekin egoteko gogorik, baina lagun hauekin, noa? Izan ditezke gauza potoloagoak. Bai, hau asko gertatzen da, eta zentzu hortan, ba, bueno, gogoan eduki behar dugu sozialak geala, ez? Eta sozialak gean enean, denok nahi dugu bestengandik ikusiak, maitatuak eta garrantzitsuak geala sentitu, ez? Asuntua da, hau, konexio sakonek ematen dutela, erlazio sakonek, eta gaur egun erlazio hauek ba, behar bada oso azalekoak dira, edo denbora bateako eraikitzen dira, edo helburu zehatz baten arira, ez? Adibidez, zutani, duela gutxi ezagutu geha, eta gure erlazioa dago podcastaren arira eraikia, ez? Oraingoz, behintzat, aurrera, euskalo, ez? Baina, zentzu hortan, erlazio sakonak edukitzea gaur egun zaila da emozionalki erekita egon behar gehalako, ez? Zaurgarri erakutsi, zer sentitzen dugun erakutsi, bakardadetik horrek ere laguntzen digulako ateratzen, ez? Nola erlazionatzen gean besteekin eta hau garrantzitsua da gure burua entzutia zentzu hortan, ez? Zer behar dut, zer nahi dut, zer desiratzen dut, zertarako dut gogoa, ez? Larun bata da, eta behar badanik nahiago dut sofan gelditu lasai-lasai, eta ez jun lagunekin, ez? Baina, klaro, baimena ematen diot nire buruari hau egiteko, edo bakardade hortari, hortatik eskapo, lagunekin geldituko naiz, ez? Baditu, ez dakit paradoxa moduko gauza batzuk bakardadeak, ez? Ematen du, ikasi behar duzula zeure buruarekin bakarrik egoten, gero bakarrik ez egoten ikasteko, edo aukeratzeko, nondik abiatu beharko ginateke ikusten dugunean, ba ez dakit, sagardotegira noa eta hemen nago pixkat bakarrik eta inguruan sumatzen dut bakarrik zarata dagoela. Ba begira, oso interesgarri da, zuk esan bezala,
Niretzat lehendabiziko pausua da, gure buruak entzutea eta gure bakardade horrekin lagunak egitea. Ez? Niko goratzen dut, ba, etxea jo nintzenean bakarrik bizitzea, nire buruakin aurrez aurre aurkitu, eta hor zer, komeriak, ez? Lehen esaten genuna, ez? Nire bakardadea hemen baldin badago, gero horrekin ze egin behar dut, ez? Bueno, hemen dago nire bakardadea, eta orain, zer egin dut horrekin. Claro, leheno esaten nuen bezala, elkarrezketa bat erekitzen baldin badugu, edo lekua ematen baldin badiot, gorpuzten baldin badut, beste leku batean jartzen da bakardadea, ez? Eta garrantzitsua da azaleratzea, onartzea momentu horietan, ba bueno, bakarrik gaudela eta beharra dugula ba bueno, erlazio sakonak eraikitzeko. Orduan, pixka bat ondorioi helduz edo, ikusi behar dugu lehenengo geure burua errespetatzen ari garen ala ez, ez? Berdin, bakarri gaudenean edo berdin bueno, norbait egin gaudenean edo zerbait egiten ari garenean. Lehenengo urratsa izan behar da, ez dakit gure barrura begiratzen hitza, baina bueno, norbere buruaren kontzientzia horretatik abiatzea. Bai, hori da, ez? Oso ohituta gaude harremanak eraikitzea kanpora. Eta berez, lehendabiziko harremana da gure buruarekiko. Zin dugu eskapoin gure buruataz, eta gure burua ezagutzea oso garrantzitsua da, eta lantzea gure buruakiko daukagun erlazioa. Ez bakarrikan, kanpora begira, baizik eta gure buruari begira ere. Eta hortik abiatuta agian, izan dezakegu, lehen aipatzen zenuenaren aritik izan dezakegu, ez dakit, lasaitasun handiagoa gauzak erabakitzeko ere, ez? Berdin zait, ba, larumata baldin badata etxean lasai egon nahi badut, ba, bueno, ba, galituko nahi etxean lasai, zen ni nire buruarekin bakarrik ondo nago. Eta aldi berean, bueno, alderantziz ere izan liteke, ez? Bueno, lagunek daukate bakoitza pixkat bere buruarekin egoteko gogoa, agian nire buruarekin lasai egoteak emango dit indarra, edo emango dit, bueno, patxadori beste gauzatzuk egiteko, agian baita jende ezberdinarekin egoteko ere, ez? Ez dakit iruditzen zaidela bi aldeko zerbait, ez? Bai, bi aldetara dihoa, esan nahi dut, leheno esan bezala ni bakarrik sentitu naiteke eta adierazi diezaiok eta hau nire lagunei eta sostengatu, ez? Eta elkarri laguntza bat eman edo babes bat eman, eta alderantziz, ez? Norbait sentitzen baldin bada bakarrik nire aurrean, zer? Honek horrek baita ere beldur asko norbaitek esaten badigu, ez? Lehen aipatzen genuen adibide horretatik norbaitek esaten badigu, begira, etorri gara denego batera plan hau egitera eta ba goiz osoa daramat, bueno, gustura sentitu gabe edo ez dut nire buru aurkitzen, zer da esan behar duguna eta zer ez dugu esan behar? Ba, adibidez. Lasai, neska, ez da ezer gertatzen. Joe, nolatan sentitzen zehola, zi, hemen gaude, ez? Denak, zerbait hartzen gabiltza, nolatan sentitzen... Olakorik, ez. Ze guzionekin emozio hoiei etzaile leku bat ematen, ez? Edo etzaile garrantzi bat ematen. Orduan, norbaitek esaten digula bakarrik sentitzen dela? Jo, ba, goxo hartu, ez? Zer egin dezakegu? Edo zer egiten ari geagu zuola sentitzeko? Zer ez da, bakarrikan bera sentitzen dela horrela, ez? Behar badagu zerbait egiten ari gea. Igual, ni nao lagun batekin hitz egiten, eta ez dut elkarrizketan sartzen. Edo baten bat altxa eginda, eta bakarri gelditu da, ez? Behar badagu baitare zerbait egiten ari gea beste pertsona bakarrik sentiarazteko, ez? Orduan, pertsona hau azaleratzen baldin badu, pertsona honek nola sentitzen den, hartu dezagun hau, ez? Jaso dezagun. Normalean, hola egiten dugu, ups, hola sentitzen zea, ez? Ez, ba, jaso dezagun nola sentitzen den, eta galdetu, ez? Zer behar dezu? Zer egin dezakegu momentu hortan, zu hobeto sentitzeko. Bai, batez ere, beti presak agabiltzen honetan, ez? Eta askotan alako egoera gertatzen direlako, nahi bada lagun artean edo alako aisialdiko planetan, eta gehienetan norberak edere badarama, ez, bere asteko naste hori gainean, eta batzuetan egiten dugu izkin norbait ala dagoenean, edo sumatzen dugunean,
edo baita esaten digunean ere. Orduan, ondorio bezala, ikasi behar dugu, ez? Bueno, gure bakardadeari leku bat egiten, gure bakardadea ere ezagutzeko, ez? Eta bueno, hori egonda dila oinarrituta geure buruarekiko respetuan. Bai, hoxe, eta ez edukitzea beldurra bakardade horri. Ez? Ez da ezer gertatzen, normala da, eta eroso ere sentitu gaitezke momentu baten batean bakardade hortan. Ba, entzuleari edo ikusleari, zuk hau entzun baldin baduzu paseoan zabiltzan bitartean, ba, baina maierara iritsita joan zaitez etxera bueltan kaskoak enduta eta bakarrik, eta sukaldean ari bazara, ba maitzerakoan itzali mugikorra edo ordenagailua. Eta gero konpainia nahi baduzu, ba, bi aste barru bueltatuko gara beste zerbaitekin, ez? Hori da. Eskerrik asko irati. Eskerrik asko zure. Ez hain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu Bizkarrekin. Hiru Damatxok EITB podcast eta Gaztearentzat ekoitzitako podcasta. Eta zu, zer modu zaude?